Frankenstein agurgarria disko liburua emanaldi batetik jaiotzen da, behin egiteko emanaldi jazan gure ustez, hasiera batean, baina gero deitu ziguten beste leku batzuetatik eta juntzen mutatzen. Eta emanaldi bakoitzean zerbait aldatze genuen, testuak neriak dira eta kantuak Petirenak, baina elkarrekin osatzen dute emanaldi osoa, eta jende asko kezkatzen zigun gero hitza, errezitali batean zaila delako gauza guztiekin gelditzea. Eta orduan, proposatu ziguten argitaratzea, elkarrekin atera deu, oso polita eta erresa izan da prozesua, eta prozesu horretan gainera, jende gehiagok ere parte hartu du, eta Mariluz Estebanen hitzaurre eta Miren Agur Meaberen hitzostea ere badakartza, eta gainera kantuen grabaketan Anarik eta Joseba Irazokik ere parte hartu dute kantuetako batean. Orduan, proiektua bilakatu da objektu ere, jarraitzen dugu emanaldiekin gainera, eta diseinua da Unai Aranarena, eta hori ere aipatzeko modukoa iruditzen zait, ematen diolako batasuna eta egiten duelako baita lotura zuzeneko emanaldi horrekin. Bere teloiarekin eta daukan itxurarekin. Orduan, produktu hibrido eta gainea multidisciplinarra da. Berez Frankenstein agurgarria gutun bada. Victor Frankensteini idatzitako gutuna. Victor Frankenstein da, Mary Shelleyk idatzi zuen Frankenstein liburuan munstroaren sortzailea. Gertatzen da, zinemarekin eta burura etortzen zaigu Frankenstein munstroa bera dela, baina ez, da berez doktorea sortzen duena, eta gogoeta egiten du liburu horretan, munstro horren ekintzen erantzulea norrote den. Munstroa bera da, ala bere sortzailea da. Eta hori da fondoko galdera, eta galdera hori ez da aldatu. Gaur egun ere jarraitzen dugu munstroak sortzen. Orduan, horri buruzko gogoeta gutun formatuan eskaintzen dugu, eta gainera testuz eta kantuz emana, hori izango litzateke pixkat muina. Egia da nik literaturarekin beti eduki dudala lotura oso estua, eta adibidez asko gustatzen zaizkit, izaera hibrido hori dauzkaten ekitaliak, literaturia eako poesia egunak, Baztango nobela beltza, hilbeltza, jaialdi horietan guztietan beti parte hartu izan dut, eta baita sortu ere, idatziak, han hemen, kutsu literarioekin, aurrentzako ere aspalditik idazten dut ipuiak eta abar, eta bestelako liburuetan, askoren artean edo egile bat baino gehiago liburuetan eta argitaratu izan dut. Eta hau da, nolabait nire izenez edo Petirekin batera, sinatuta doan, igual lehenengoa helduentzako, baina ez, niretzako ez hain berria, baina askorentzat pentsatzen dut baiet.